Ostegun honetan korrika Trebiñutik abiatuko da Donostiara bidean. Gipuzkoako berri badugu, horregaitik Arabako erdiguneko enklabera jo dugu. Trebiñuko konderrira eta Argantzunera. Bertan Roberto González de Viñaspre filologo eta historialariarekin aritu gara euskarak bizi duen egoeraz solasteko. Baita hizkuntzak bertan izan duen historiaz gehiago jakiteko ere. Trebiñuko jendearen laurdenetik gora, eta 6 terdi edo, euskalduna da. Gaur egunean, baina gainera, gazteriari erreparatuta, 16 urtetik berakoek, berakoek, horiek euskaraz askoz ere euskara gehiago dakite, uneko 46 inguru da. Neizartitz egin da euskaraz hemen Trebiñu. Segur asko dena dela galera izan zen belaunaldi bakar batean, Araban gertatu zen bezala, horren lekuko dugu Landasurik, 18. mendean idazten zuen Erretaz, baina azken euskaldunak hilko ziren hemen, edo 18. mendearen bukaeran, edo akaso 19. mendearen lehenengo hamarkadan. Roberto González de Viñaspreren ustetan, toponimia oso seinale garbia da erakusteko bere garaian euskaraz mintzatu zela Trebiñuko herria. Izena ematea da gauza bizia, hau da, bertoko jendeak eman dio izena horri, izena ematen zaio berezko duzun hizkuntza. Eta hau alde horretatik ikusten duzunean gaur egun ere Trebiñun oroar, toki batzutan gehiago, beste batzutan gutxiago, baina oroar erdia edo erditik gora dira euskarazkoak toponimean, tokien izenak Trebiñun. Gehiago, gutxiago itxura aldatuta, eta orduan, izen horiek guztiak ematen dute informazio asko. Beraz, hemen hitz egiten zen euskarazan, Araba gehienean hitz egiten zena. Talde hortatik beraz, Mendebaleko euskara. Gaur egunean, Bizkaian, edo Debarroan hitz egiten dan euskara horretatik oso bertikoa. Azkenik, Trebiñuarrek administratiboki Arabaren parte izan nahi dutela argi utzi digu historialariak. 1988an, pasadira urte batzuk, baina zain beste ez da, egin zan herri konsulta. Herri konsulta horrek, eta berme demokratiko guztiekin egin zan, eta horren fede askok eman dezakete, emaitza izan zan, eguna baino argiagoa. Jende gehienak, gehiengo zabal batekin, nahi zuen, pausoak hastea, Trebiñu Araban sartzeko. Eskakizun garbi horren aurrean, etorri zen esesko garbia. Esunetan, Estela Leongo agintarien aldeetik eta bai. Arabarrak gara, beraz, eskara hori eskatzen ari. Eskatzen ari garena da, horren aitortza administratibo instituzionala.